Kanta egun nahi jutsi itera, hortarako ezaten de etorain, baina orainkoa zen kanta azera. Baita nik ere abestuko eta. Balurra esnatzen zaigun, uda berria bitarten, gure abere denek bertatik zer jana izan dezaten. Teilatuare eraman digu haizeak aurten indarrez. Birusa ere eraman beza, Santa Ageda favorez. Lurra esnatzeko makil jotzeak, aurten nork bere etxetik. Lurra berdintxu esnatu baietz, buklo jarraitu agatik. Landa eremu berdetzat hartzen dute Tolosan bedaio. Hemen dagoen edertasuna bedaio tarra izortzaio. Iu! Bona magileak! Aurtengoan ezin ibilita etxerik etxe kantari. Plaza erditik abestuko jeu entzun nahi duen denari. Bitxo txiki bat omen dabile inguruta bazterretan. Animo eta eutxi goiari momentu gogor hauetan.